Hautxe da, dantza, ikusi zuena ez. Mimo handikin egindako lana, asko kostatu zaigun lana, da. Eta, espero ez zuen guztoka izatea, eta beti esate dut bezala, egin arte guria da, behin pantalla handian nahola eta entzabetzela, zuena da, gustatzen dira zezu, babestu, zuena denez. Takit, galderik baldin badezu edo, ni hasiko naiz bestela. Nei, askotan galdetzeak zer dan dantza, eta lehen berak komentatu du, eta niretzat dantza da hemen eskuita daukaten gizon hau. Bere bizitza osoa hortara dedikatu du, 50 urte edo badia ja, zizala dantzak berreskuratzen, dantzak berritzen, eta simbologia atzetik zer dantza bien atzean, ez? Eta nik egin detena da, berarekin elkartu, nitako doika hori, ez dut ez behar, hasik inanen elkartzen ni dantzaria naiz, asaltzen naiz pelikulan ego ez dut fijatu, horrego altuziko dugu. Eta bai nik dantzaiten nuen ere garaian, baina dantzari bezala bai ikaste genitun dantzak, baina enekin zertzen honoratzen ez, eta orduan hasik inanen pelikularekin, gizon honek zabaldu zian mundu bat, nik enuna esagutzen, berria erabat netzak, eta dia horatzen daude simbologiak. Eta esatez izkidan enean, niri sortziz izkidan, irudiak burura etortziz izkidan, da hori da pixkat egin duguna ez, simbologi guzti hori harrapatu nola bait, nik eman diot forma, histori forma, baina azkenean oinarritutago bere lanetan. Eta berarekin pasako dizuet, berak esplikatzen ditu oso ondo simbologiak, ni baina bagoetu. Gari oso importantea da, zer da ez, Euskal Herriko dantzarientzako eredu bat ikaragarria. Gero, nik uste eta pelikula, gauza zailena, hemen dago Telmo, para pastorear 200 dantzari hor, pastorear eso es una cosa de escándalo. Bueno, orduan, gauza interesantea dire pelikula, zertaz nik uste dut da filma bat bezala, da Europan ez dago eredurik berdintxua, ni de lejos, no hai. Europan daukate, nazioak artean, daukate bere instituto, etnografia eta folklore eta dokumentoak autentikoak, inauterikoak, ezpata dantzak edo lagu zerbait. Baina hau inorestu. Hemen Euskal Herrian daukago, eta pizke bada ikustea gure herrikoi dantzak, izpiluak, paperez koloreak, zintak eta bar, hemen ez dute ikusten, inorestu ikusten. Gure herrikoi dantzak vistas filmadas con rayos X. Oso polita da, con rayos X. Rayos X bakotza egiten dit, rayos X hemen ez du azaltzen, ezer, txakaita txangola ez da. Ez, azaltzen da beste gauza, hori da gure pelikula. Baina atzian espatadantzak etortzen dire urak artean, leinotutak eta hola, zurrumbillo beti dago, eltsuk, zigarre polita. A ber, hemen gari, eta gari da eredu bat, eta itxarropena. Ara bazakoen. Gari ni naiz, hemen hau, baina nik pelikula aurkezteko aukera edo, momentu tokatzen zaitenean garrantzia handia ematen diot taldiai, belaunaldi oso bati, ez da? Gaur ni nago hemen, Telmori eta Juan Antonio hori eskerrak eman barrizket, deixente agertzeko privilegio hori eukidetelako, baina nik ustet hemen pelikula honetan dantzari haukigunez bintzat, belaunaldi oso bat agertu dala,
Juan Antonio eta Mariani esker, 25-30 urte daramatzagunak tokiko dantzak lantzen, berritzen, zabaltzen, eta guk privilegio guk ispila horren orduak sartu ditugu, baina nik esango nuke Juan Antonio Urbeltzi eta Marian Arregiri esker sartutako ordu hoiei kalidadea gehitu diegula eta ezagutza gehitu diegula. Orduan, pantailan ikusitu zuen dantzeriak esango nuke, harrokeria eman dezake, baina behintzat harrotasunez bai esango dut, teknika eta ejekuzioa jakintzakin lotzen ditutzen dantzariak izateko suertia daula, eta Telmosnali ere eskerrik askoz, berak hori milaka batzu erakusteko aukera eman digu. Orduan, alde hortatik hori da gure privilegioa, guk gure daukagun txoi jarri dugu hemen, eta hori da, eutxin behar diegu behaiek botatako erronkai, oendik angaztiak gara, urtetan gora guaz, baina egurra emateko oendik anbazka urte batzuk, eta hori izango da hemendik horrea bizi guztia dara magu, eta hola segitzeko asmoa daukagu, eta eskerrik asko. Kontuan nuki horrezue, dantzariak, maila ikararria dutela, baina bakoitza bere gana dauka. Orduan, pelikula egiteko egin behar izan dute bere oporrak, bere asteburuak eta eman pelikularako, eta bere bizitza pixka aparte utzi, ez? Eta gero sufritu arazi pila bat. Zer nik normalean dantzariak daude ohituta, beren saioak dituzte ordu terdi, aktuazioak ere ordu terdi 2 ordu dira, baina rodaje bat da 9 ordu, 14 batzutan. Zarautzen gehiago, 3 egunetan egin behar ginen, baina ekaitza zetorrela eta azkenean 2 egin behar izan genuen. Hola da, gure ofizioa. Telmo eta Kodobika Jauregi hasi ginen noen dela 7 urte edolako zerbait lehenengo elkarrizketa. Topatu ginen Okendon, Donostin, kafetegian, ene bulegoa. No me voy a extender zergatik dago ene bulegoa, baina da nere bulegoa, Okendon. Han, aita eta ama, eskondu ziren Iruñan, 21 de octubre del 39, eta ni sortu nintzen Iruñan, han bizi nintzen hilibete bat bakarrik, ez pentsa, ez, denak hemen Gipuzkoan, baina aitatamak lehenengo gaua Okendon. Zeukaten pensioia bat, eta gela batean aitatama. De manera, después de 3 meses de entrenamiento y 9 de gestación, aquí estoy yo. Sortu nintzen 20 de octubre del 40. Por unas horas, pues no hacía fecha de nacimiento. Pero bueno, hasi ginen, hitz egiten, eta lehenengo gauza, pues, gauza pixka bat, lo que es común en la danza, ez? Eta, claro, espata dantzak, daukaten, vínculo común, espata, un arma, baile de armas, baile de guerra. Eta guk, ja, bagenden, hipotesia bereziak, eta hola, eta ikusi duen, eta antropologia beiratu gabe, zeukan un fondo entomológico, es decir, insectil, eta Durangon egite dute espata dantza, ez? Berrit, Jurreta, Badiano, en fin, herri hauek daukate bere espata dantza. Espata dantza deitzen diote bere euskalkian espatie. Orduntzu ikusten zuen evidente, ikusten zuen mutiko bat espata batekin, espata dantzari. Baina, espatie zentzu pare bat. Lehenengo da espatie, arma. Bigarrena, mandeuli. Tabano. Ai, amigo. Hori da beste gauza, niretako polita eta mito poetikoa da un tabano bailarín que un bailarín con espada. La espada está ahí, pero mutikoak egite dute, pelaune jartze dute lur gainean, hemen daukete espatie. Espatie es la probóscide, el aguijón del insecto.
Orduan, el gran ondeo de bandera es pasar encima de los 8 chicos un gran espantamoscas, es un rito de contención del tábano, que es el diablo. Orduan, hemen pelikulan Telmo harrapatu zonpo, con las 2 manos, como para escaparse a este hombre una cosa de estas. Horregatik oso interesante da. Hori da mundu simboliko bat, que gure neskek eta mutilak, gazteak, ezagutzen dute eta konprentzen dute pixka bat gure kultura zezentzu daukagu, jungo dire Europan edo mundu zehar jakingo dute zer den matiz batzuk bere kultura. Antropólogo a todo se puede caer de la silla al suelo cuando oiga que detrás de un baile de espadas hay un tábano o hay un mosquito. Hori oso interesgarria da, ez? Ese es el fundamento. O cintadantza, jendeak ez dute ezagutzen, baile de cintas es un baile relacionado con el destino, que es el tejido. Por ejemplo, Grecian dago las moiras, en Roma las parcas. Las parcas lehena egite dute el hilo, que es el hilo de la vida. Bigarrena es la que lo mide, que es la duración de la vida. Y la tercera, atropos, es la que lo corta, que es el final. Hor dago en un baile de cintas. Egin duten mendeskak eta bar. Y el baile de cintas, por ejemplo, bizian, todos somos obstáculo unos para otros. Orduan, ni joten naiz eskuinetara, beste persona pasatzen da bere eskuinetara, en el enjullo de tejedor tejemos nuestro destino, denak. Y la cinta es la unión del silbor, cordón umbilical, con el enjullo de tejedor, y ahí tejemos el destino. Todo ese mundo simbólico está aquí, pero está como en rayos X, da virguería bat. Komentatu nahi dizuet, niretzat pelikula, baina zehose gehiago da, ikusi ez dutena. Orduan, horatzian dauden simbologi guzti horiek eta egiten nahi geha 7 dokumental, 25 minutuko bakoitza, pixkat esplikatzen zer dagoen horatzen, ze simbologia daude baren inauten ditan, zer dan taula gimnastiko koreografikoa dela hasierako partea, zintadantzak eta espatadantzak, irradakak zer dian, eta, bueno, aukera aukiko zuelako batzen, telebistan bota bituzte, eta aukera aukiko ze. Hortaz, bueno, interesatu da zaudeteno, aterako dia, ez dait, noiz, baina aterako dia unen baten telebistan. ETB nahi unen. Eta, bueno, Gari, zehose komentatu nahizun. Bai, nik dantzan inguruan, baina nuke, hausnarketa txiki batin, beti azkeneko urtetan, ez dakit, dantzan edo oroar kultura madagolako tradizioa eta garaikidetasunan arteko, ez dakit, ez da bai da hausnarketa nahi zuen bezala ditu. Eta dantzai dagokionez, nik uste pelikula hontan erakutsi ahal izan dugun gauza potentenetakoa dalen komentatzen genuenan ari da, dantza tradizionala, gure dantzak, biziri dagoen hizkuntza badala, ze galdetu izan digutenean, ez? Pelikulak ez dauka dialogorik, ez, baina hizkuntza bai badauka, eta esango nuke euskeraz dantzatuta dagoen pelikula badala, ze? Euskaldunekin dakoa da, eta gaina lehen aipatzen genuen, Juan Antoniok eta Marianekin duten ikerketa lan horren barruan, ikerketaz gain egon da sormen bat, eta sormen hori esango dugu aplikatu izan duela beti ere, dantza aberastea. Maldizioa igual, nik hola hitzen dut, maldizioa da, hain ondo inda daudela, ze ematen du ja lehenengo aliz ikustetakoan ja betikoa diala. Baina hemen ikusi dituzuenak diabetikoak eta eraberean berria dian dantzak. Eta hori dena indugu, gure ondare tradizionala erabiltzen.
Eta hausnarketa hor dijoa, gero tabernan komentatu nahi duen antzat, ia nola bizi berritzen ditugun gure kulturak. Eta nik bintzat horrekin pozik eta harro nago, erakutsi izan dugu, euskeraz dantzatuta, euskal tradizioa etengabe berritzen dugula. Eta hain zuzen ere horregatik dagoela bizirik. Ez gauza estanko badalako, ez gauza bat, ez arkeologia egiten dugula, baizik eta eskuartean dazkagun dantzekin eta dantzaerakin, eta behin eta berriz birsortzen ditugun sistemekin, olako sormen lanetan parte hartzeko suertia dakagu. Eta niretzat hori oso importantea da, hizkuntza oso bat eskainari izan diogu zinemai. Eskerrik asko. Ni bukatzeko gauz pare bat esan behar dut. Alde batetik, Oteitza, esaten du bosketan den, esaten du gauza oso interesarria. Bera oso interesatua zeon Kronleg ingurua. Bea, bine jakin zertzen Kronleg, mairu baratz. Estudió el vacío, pero no estudió lo que era el moro. Eta hemen pelikula oso interesgarria da, zertaz, Gari no es solamente el maestro de danza, es el maestro del arte de la agricultura. Achurra aquí. Claro. Y enseña a bailar y a cosechar lo que hay que hacer. Orduan, paper hauek, horregatik Jorge Oteitza esaten du, el hombre, nuestros ancestros salen de la cueva después de haberlas decorado, después de haberlas pintado, salen como hombres completos, políticamente completos, políticamente en relación con la polis, que es la ciudad, políticamente completos. Y en esta película, el modelo es el querido Gari. Gauzatxo bat gehitzeko, egia da, pelikulak adierazten duela, beak ezan duen bezala euskera zein da hola, ez hori bakarrik esken ikusten gure dantzak esplikatzen dutela gunonakoa gehan. Eta hori guzti hori horatzen dago. Egia da, badaudela, beti esate dugu, pelikula bai guria da, eta hemen oso ondo ulertzea, baina kanpoan ulertuko da, nik uste baiet, espata dantzak daudela askotan, zinta dantzak bai, branleak, kolako dantzak, leku askotan dituzte, guk deite ditu, dantzate ditu gure estilora. Eta horrek ematen du nortasun berezi bat. Eta nik uste pelikulak badaukala lektura hori ere, erakusten dula nola dan euskalduna herri bezala. Bueno, nola zan. Nahiko aldatu da, jarraitzen dugu, ez da. Eta pelikulan ez dago protagonistarik, eta horrek ere badauka zentzu bat, eta da beti herria, eta kolektibidadea, eta hori dago gainetik, beste edozein pertsonalizazioaren gainetik. Hori gehitu nahi nu. Ondo pasa ez ben? Eskerrik asko.